Amerika juntzalako oso famosua intzana izan zen Pedro Mari Otaño. Eta buelta bat baino gehi entzitunare. Eta Pedro Mari Otaño zan zizurkilgua, Errekalde baserrikua. Eta baserri hartan bizizian hiru bersolari behintzat punta-puntakoak. Bere antia, Errekalde zaharra esaten zirena, Bernardo Otaño, Saba, eta Bea, Iloa. Eta oso harreman politia omentzen dukan bere, zera, Osaba horrekin. Eta daude kartak, elkarri nola eskribitzen zizkioten, orduan, WhatsApp igetzen. Karta nola eskribitzen zizkioten elkarri bersotan. Behintzat, Ameriketa bigarren aldiz guntzanean, Osabak esan omen zion, bueltan etortze zania, Bea jaiozan goia, Errekaldeko goia, zai eukitezu behar txin. Eta, Pedro Mari, bueltatu zanean bigarren peonaldi hartatik, Errekalde baserria juntan, eta Errekaldeko atarin zeola, kantatu omen zion, barrua Osabai. Eta Osabak, barrun, gabe orduako, jakin egin gozun. Pronto omen zion, eta Osabak barrutik egin zuen. Horren, da konversazio hori, Ameriketatik bueltatu eta Osabak egin zuen. Baldin Osabata ez baldin badu, eiteko haundien bat hor, gizon bat dago berorren galdez, tate ondoraino betor, berorrek ondo dakidena da, agintzen da Iloba orain txedator, bera jaiozan oiaren bila. Iloba orain txedator. Aizu iloba esango dizut, ongi etorri zerala, jaiotakoia jantziko dizut, gusto haundiz beriala, erropa txuri ederrenakin, parpaleak darizkidio, sinistapena izan dezazun, bideotzez nahi dizudala. Sinistapena izan dezazun, bideotzez nahi dizudala. Esperatutzen nuan bezela, egin hau errezibitu, zeren zenbaiten kontzientziak, badu amaika meritu. Mesede asko egin izan dit, danak esango banitu, baina memori simple askotan ez ilitezke kabitu, baina memori simple askotan
pasako gea. Memoria freskatzen jo bitartian, eh? Xinte askotan ezin litezke kabitu izan dut. Bueno, pilintxea juko dugu hain, Donostiko Bertsola ja, bere garaian, danak bilintxeago burun, ba, bere amori jo kontu, eta nola kantatzen zituen, bestelako bertsuak eba zituen. Hau dira potazianak, eta ez zaut zituzen, baina oso bertsona dira. Aber, bat zetuten nire, eh? Falsi Egunaren izena ez dakit nola zan, baina seinalagarri partidu bat bazan, belotan jokatzeko Oiartzungo plazan, nahi dut nere orduko gertaera esan, urrenguan beste bat eskarmenta dezan. Urrenguan beste bat eskarmenta dezan. Partidua jokatzez bukatu zenian, ostatura joan ginean zuzen zuzenian, maiera jana ekartzen hasi ziranian, apaiz bat zan zerbitzen aurren aurrenian, makina bat sartu zan haren barrenian. Makina bat sartu zan haren barrenian. Zintzurrona zuala klaro sinaliak, utzi zituan apaiz barbantzu zaliak, dozenak atragatzen zituen aliak, maskatu ere gabe tripazai jaliak, berak anaixa nola antxua baliak. Berak anaixa nola antxua baliak. Tragatutzen zituan igarta eziak, etziran haren dina zetozen klasiak, ekarri ordura zeuzkan barnera pasiak, kortesia gabeko txapela luziak, berak nahikua jandan iberriz goziak. Berak nahikua jandan iberriz goziak. Atxa guztiek badute ahia, nunbait naizango ikuak aztutzat lahia, gosiak eginuan hango biahia, kulpa duenaren zat badet korahia, apaiz batek jantzuan nere potahia. Apaiz batek jantzuan nere potahia. Geroztik ostatura sartu ordurako, galdera egin gabe ez denik lagako, ia apaiz jaunikan otedan arako, ez apaiz jaun guztiak berdin diralako, baizik batek beldurra sartu ziralako. Baizik batek beldurra sartu ziralako. Zauna izango zuen hartxan berri bersolaria. Zaldi bitarra, jaio Gaztelupian inomen zan, eta bizitu izar goikuan, zean, Saturdi. Bueno, hemen gotxia. Baina bataiature, abaltzizketan inomen zuen. Zeratigan, ez ez zaldi bitarra dago, hemen bataiatu zuelako. Bueno, hoxe, zeako abaltzizketago ostatu sartu zanean, hoxe, arpalde berria edo hartuta bi urtien edo, omentzen bilen da, ostatuko nausileak esan dut ziren. Ara hemen gure hartzan berri, omentzen bilen, ostatuko zeako.
nausileak. Gioztik atxan berri bezala galditik. Guak, bersoari oso ona esaten du, bueno, Lazkatxik eginda kantatutakoa, gure bineo zartxioa, bi berso kantatuko ditut arrenak. Bat, Lazkatxik egin beakin, kantatutakoa. Hau, ibiltzen bentzan, azari harrapatzen, Lazkuakin. Eta, ordun, Lazkatxik kantatu omentzilon. Zu beti izan zera gizon kriminala, animali jagiltzen jaunak egin ala. Tapiak erantzun omen zion. Jainkuak ere badu nikainat delitu, nik bizirik utzi jebera gizen ditu. Florentino goiburu, oso gazia zala, ahi honben zitzaion esaten, jo, bersotan, uaz, zarra, hain, beha baino, zarra guizateko eta aidade puskat eukitzeko, bastante ondo mantentzen zala, eta bastante ondo sasoien zehola. Eta hor duen, bota honben zitzaion, atxan berrik. Motel gaztiak ginean garaian, sasoi ederra baginun, orain zartutan, kontsuelorik guk ezin bilatu inun. Lehen biguntziran, gautanak gogor, ta gogortziranak bigun. Ara zartziak zertarainoko bentaja ekarri. Seme gotxuia, eta goindik anizkatzei, berso kantatu, ni bertso zara kantuta lo hartzen. Ez da, bueno. Ez kabit, ja, bertso kantatu, bertso kantuta. Jo, beti bertso bilatu ez dira, animalina nahi izatzen zituen da. Azkenean bilau nik jun batzu, eta nio baino beto kantatzen jo, besteko lata eman dira. Gaurna, aieteko bersolari batenak iru kantatu bat jo, eta polite, eta beti ezagunak eta kantatu egin. Azienda bat dago gure txian salgai, aspalditxuan gaude erostunaren zai. Merke emango diot baluke inork nahi. Katakume txiki bat guztagarria bai. Noiz behinka ertetzen da zerbaiten eskera, edo ez urrak bigundazkan ikustera. Doidoia idiotzen da lehioko koskera, eguzkila sartzian surtara ostera. Suaren ondotikan jeikitzen da bakan, nunbait bere gustua izaten du arkan. Begileak itxutu ba egoten da trampan, Kristok beste geztaki zer malezidakan. Tartian ez zuen loartzen, eta orduz peiorretan akantatzen izan. Asto zarzar batekin egin biet erronka, zeinek indar gehiago itxuraren kontra.
inor nahi baldin badu seinalia bota. Asto honen jabia da Pello Errauka. Begi bat itxu badu mutur itxusilea. Itxutzen zaionian ezin ikusilea. Kargero pizkorra da pausua bizilea. Konten dago berekin honen nagusilea. Anea eta erdi harto dauzka bizkarrian. Ni bezela dihua pauso azkarrian. Mantentzen errexaba jaten du larrian. Ni honek servitzen hau bere baldarria. Berso berriak jartzen, orain aizabilean, predikatzera nua Euskal Herrian. Detroi bat hartu nuen, Hernan Inperilean, galantzia egingo zuela agilean, tristura begilean, beti aulerilean, ez haren premilean gure familian. Xenpelarrek dakizki errenterilean. Ostegun joan danian, ama bosternanin, betroi bat entratua genduan egin. Inazio saltzaile erostuna Fermin, emeretzi ezkutu genion eragin. Sabelian du min, inork ase ezin, lastuari muzin ez du nahi edozin. Atzetik bihar ditu zazpine dezin. Oraindik gaztia da, hogeita sei urte, Hernari omen ditu bost hilabete. Nik ez diot igertzen, ala esan dute, gezurra baldin bada engainatu naute. Aragilea parte, ez urretan torpe, zainak dauzki fuerte, zeinek nahi du merke. Zikiro baten truke emango nuke. Informe txarrak dira, horrentzat auzotik, espalda ateria urgun besootik. Ez du lata antxila ukulu zokotik, desterratuko nuke nik nere bototik. Amarrak lepotik, grilluak orpotik, makilaz ondotik, jotzen dut gogotik. Ez dioa jolarik ez eren gatik. Karaigua ladu aurrian tazian, basurdia dirudizutik jazian. Kontsuelo bat daukat nere bilotzian, bizirigan gelditzen bada hil beltzian. Hori umatzian, esnia etxian, gazta batxian, gazura ratxian, belarrak izen dugo du maiatzian. Egi bat itxua du, adar bilen motzak, kriselua dirudiaren kokotzak.
Ikaratutzen gatiu ez dularen hotxak, burrakari zaizka elizatik ontzak, sano dauzki hortzak, aginak zorrotzak, tristura bideotzak, dantzan dabil hotzak, ez dide honik egin lekua arrotzak. Horrokan dabilela, joan zaizka adarrak, ezin sujetaturik bere indarrak. Lurrera botatzen du elbilaren kargak, talentu honak ditu gure betroizarrak. Jendiaren parrak, ez dira detxarrak, ganadu elbarrak, juntura igarrak, burduntzia dirudiaren bizkarrak. Burua jarri zaio lurrera begira, belarriak zintzilik aizer segira. Albaitero guztiak ikaratzen dira, zeinek sendatuko du olako erida. Bajatzen ari da, irutatik bira, haun ere perdira, nor nahi du erdira, gainean ez dut eman nahi Euskal Herria. Gainean ez dut eman nahi Euskal Bueno, guain, hemen esan duzula zarrak eta berri gau berrik dia, zuei, altuxe margeatzen duzu baina gu, zura bizianak, erlari alde horretan da bizianak, uoldiak zautzen dugu. Eta, bertso batzuk ba, jarri nikion, erna, urumea gureiak, uoldiak izan dira batian, eskotan izan dira dugu, eta telebistan dira dugu, eta zura. Kokosa margen biziana, baiara biziana, ba, uoldiak zautzen Ezkurran sortu eta bidea badaki, goizuetan barrena sartzen da aurki. Donostiraino doa Luzia Izaki, ibai edo herri jo zuek erabaki, harrien tapaki, ta zentralen jaki, moztuta ebaki mila ababaki, aurten magina bat urbadara maki. Urumea ibaiak baditu biparte, diferentiak nola hau eta marte, zikuña gazgoikua jotzen deta parte, baina behera ditu amaika aldarte, gure estandarte, Donosti bitiarte, Ilea etxetarte batian dakarte, zuzen joaten da baino okertu arte. Karabelko zubitik jarri naiz begira, ez dakizuen ontzat hau ernan ira. Herri jua hor dator karga eta tira, futbol zelaian sartu rugbikuan jira. Beste alderdira, antzeko diztira, txikitik haundira pasatu dadira. Baratziak arrozal bihurtu dira. Urumea hor dator senetik irten da, azken astetakoak nola zerrenda. Inguruko urdanak irentxita benga, haundi juta hor dabil, haundi egin zenda, bidea ta senda, tabernata denda, matxe ditun prenda guk nola defenda.
Atea ireki gabe bera sartzen da. Arkitekto sailburu tekniko apaizik, arrastuan sartzeko ez da kapazik. Urak ez du ezagutzen regla eta kompasik, bire berririk edo kaminu errazik, ez dauka harnasik, ez dauka jolasik, ez du egin kasik, ez dakien gauzik. Lehen kendutakua eskatu baizik, lehen kendutakua eskatu Donostiako ziudadia, irutxuloko urilea, herriak zuen prendigonena jainkuari isurilea. Zartzen diranen alaitzalia, gazte guztien nobilea. Zerua zerdan ez dakit baina, zuzeran ere gloria. Urruti zaude eta zaila da, nizugana iristia. Horren beste nahi dizun batentzat, ze bizi modu tristia. Alaipide bat bakarra daukat, ametxetan sinistia. Ikusteko nun nahi askidez, nere begileak iztia. Alaipide bat bakarra daukat, amesetan sinistia. Zu ikusteko nun nahi askidez, nere begileak iztia. Eta oso ezauna, bersotan oso ona izanagatik egan, pues, torri motxeazulako edo. Gine oso bersolari domazan. Eta eote bentzak oso asarre, txepetxan bersoa bega hitz ez ditu nire. Txepetxan bersoik oso famosua gine mentzian bera, bera galdian, eta oso asarre hartzen bentzak. Eta hori pentsatu bentzu, beak ez esailu agarri hartu. Eta deitu zitu piztikienak. Kabila egiten ez da hasiko, txepetxar hori bezin goiz. Baina ez du inork esan biharrik, berak balakin nuntan noiz. Lanian aidala beira egotia, suertatu izan zaitin oiz. Teleatu azpilean kapiluan kontra paretari erasten loiz.
Kanpotigola adornatzen du barrena berriz algodoi. Txingurriak ere badaduka beraren adelantua. Udan kanpotik arriatzen du sekulako elementua. Udan kanpotik arriatzen du betza sekulako elementua. Azkenerako osatutzen du torre gixako muntua. Txepetxa dala azkarra bainan berare ez da tontua. Erliak ere udan kanpotik etxera eramaten du. Horrek badaki bere buruan neguan nola mantendu. Inori ez dio ezer ostutzen, berak egina jaten du. Langileak inalkar hartuta alperrak itxotaken du. Guk ere asko zobe gendute hori egingo agendu. Mata masusta piko mizpira peril intxaurta udare. Labe labe txoborda txabola etxe eta ziudade. Sagar sagar do barril datini upela eta tolare. Osasunak inoiek dituna bizilitek egotare. Besabe are bostortz dakurdi akuluztarrita ere. Atxurta palasega ta itai sarde eta eskoare. Txerrita zakurrasto takatu, hauntz ardi beita abere. Atiata amak semeta labak prezixo bihar diraben. Baserrita rabiar bezela osatzeote da alaren. Guztin lurrondarri jeltsu porlan arrira ulika atakare. Sube suban giltzira unta muskar kirkir karakolta pare. Azerilek eta basakatuak egunez gordeta daude. Gabez jateko beste gegina inorrak ordatu gabe. Xagu arratoi sator satitxu bele mike izkin osuak. Txepetx pintxana irriuen ara okil birigarro usuak. Ate antzara putre kurrilo oliagor eper pausuak. Gibelda bare bidioz birika arrautzruka inkatxoisuak. Motzak bazegin nola jartzeiran kazu elkara kontuak. Erropa sitxagaza bariak ta arbidea berriz arrak. Burni jerdoiak eurra pipiak, soru otiak talarrak. Artu oluak ezkurra txerrik, ta gaztainak azko narrak. Atzetixaguk ta ratoiak, aikuzte txuzte kondarrak. Ate txuztela esaten dute, lengo gogura sozarrak.